Bilboko Bizkaia pilotalekuan laster izango dira behar beste berotuta Olaitzola Urrutiko Etxea, Ezkurdia eta Martija, baina badakizue hilaren 17an izango dela EITB maratoia, urteroko hitzordua eta urten noski COVID-a da mintzagai eta bertsolarientzat baita gogo eta gai ere. Hortxe dira bertso banatan beren hausnarketa egiteko prest, Alaia Martin, Oiana Iguaran eta Maialen Artzaiuz. Kantxa erdian jarri dezagun, berdintasunaren giltza. Kantxa erdian kiroltasuna, duintasuna ta itza. COVID garaian kasu askotan, txapa azpitik gabiltza, irabazteko apustu honena, ez alda osasungintza, kantxa erdian egon daitezen, elkar zaintza eta bizitza. Sofako ikusleari nahi genizuke abestu, etxealdia luzekoan da, ta itxialdia estu. Larrialdian osasun gintzak, labur geratzerik ez du, egin dezagun aldarri beraz, elkar zainduta babestu, bizitzak ezin du egon soilik, elkartasunaren esku. Gaurko finala izan daiteke, metafora eta eredu, naiztako bidak bidea moztu, bere helmuga bete du. Birus bat jarri zaigu aurkari, arnas estuta enredu, naizta partida aurrera joan, gure indarta sosegu, denon artean ekinez gero, irabazi dezakegu. Alaia Martin, Oiana Iguaran eta Maialen Artzaiuzen gogo eta bizi dugun pandemia giro honetan. Elkar hartu eta irabaz dezakegu zalantzari gabe. Hilaren 17an izango da aurtengo EITB maratoia, badakizue bien bitartean zuen bertsokateekin eta zuen bertsioekin parte har dezakezuela, horretarako eitb.eus webgunean dituzue argibide eta laguntzak. Eta ea, elkartasuna oinarri, pixkanaka egoera makurrau bideratzen dugun, onbideratzen dugun. Eta orain binakako finalari begira jarri behar dugu. Gorriz 2016ko binakako txapeldunak finalura etzen bukatu, Irujok min hartu baitzuen.
Rezustarekin ziarduela, 11 eta 10 joa zela hartu zuen min, etenaldi luzea izan zuen finalak, itzuli zen, saiatu zen, baina ikusi zuen pilota ukitzerik ere ez zeukala. Eta erretiratu egin zen azkenean Juan Martínez de Irujo, eta ezkenuen asko uste gehiago zuriz jantzita ikusi behar azkenuenik, baina alaxe gertatu zen ba. Alaia Martín, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, bizi dugun pandemiaren gogoeta egina izan duzu hirurak ere, gaur hemen Bizkaia pilotalekuan. Bai, keinu txiki bat, azken batean final hau ere azeratu egin zen bere garaian, okerraz banaiz egoera zela eta beste gauza askoren artean, eta bueno, aurrera egiteko garaietan gaude, eta aurrera egiteko beste arrazoi, beste modu, eta beste egun bat izango da gaurkoa. Eta beste burruka asko eta askotan bezalaxe, elkartasuna bidea irabazteko partida. Hori da, eta elkartasuna azken batean ez egun batean agortzen den kontua eta ekiten den, eta belaitzen gaituen iturri bat izaten, eta bertzotan ere aipatu dugun bezala, ezin da guztia elkartasunaren esku utzi, baina elkartasunak kalte ez du egiten, eta gehigarri den guztia ongi etorria izango delakoan, ekimen hori ere sustatu dugu. Zuek ere zaudete ohituta ez, plazan hola jenderik gabe kantatzera, ez da? Bai, guretzat ere arrotza da, gu ere askotan aritzen gara frontoietan kantuan, eta aurtengo urteak badauka nolabaiteko berezitasun hori, frontoiak ere ez daude normalean egoten diren bezain beteta, eta gaur ere frontoi honek pixkat utxune hori ere sumagarri uzten du, baina, bueno, espero dugu zaudetenen artean giro goxo aukiko dutela pelotariek ere. Ezagita osatuko zinaken pronostiko bat ematera gaurko finalaren buruan. Garbi xamar daukadan bakarra, empate hainbana ez dela izango. Hortik aurrera, egunik distiratxuena daukan bikoteak irabazi dezala eta gozatu dezatela. Azken batean pentsatzen dut, oinarrian hori ongo dela beraintzat ere. Hori da, eta denok ere gozatu dezagagula. Eskerrik asko Alaia. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Alaia, Maialen eta Oiana. Eta dagoeneko atera dituzte hutsan hainbeste denboran gorderik eduki dituzten 6 pilota horiek. Eta Ionek Azpeititik bidali digu mezu bat, nik bestelako irudipena nuen, baina Ionek dio azkenean finalerdietako pilotak berriz aukeratu zituztela. Ez daukeba buruten hori, ez? Nik enuen irudipen hori. Finalerdi, igual ostiraleko finalerdiak, ez dakit. Hori posible da, ostiraleko finalerdia. Baina guai ginen, eibarko finalerdietaz. Hori da, bai. Nik uste orduan behintzat, luzaroan eduki zituztela pilotak. Orduan hilabete eta pentsatu, apiriletik edo lakon bat, eta irailen jokatu izan zen. Eta hilabete guzioik, saski baten, kutsatxo baten onduzien, behar den temperaturan esan ziuten ez, eta behar den egokitasunen, baino, Urriaren 15ean egintzen zehatz, gaurko finalaren pelota aukeraketa. Bai, baina haikina finalerdietaz. Finalerdi buruz. Bai, abenduaren bilan egin zuten finalerdietarako material aukeraketa. Bai, baina haika finalerdiko ligaska zaiga, finalerdietako partidu bat izan duzen Eibarren, eta partidu hartarako pilotak zeuden aukeratura apirila ezkeroz digo kerrezpan hau. Neu ere. Bai. Eta guain... Bai, apirilez, martxoaz geroztik. Martxoaz geroztik, hori da, bai, noski. Martxoaren 8an uste dut izan zela azkenengo jaialdia, pandemia aurrekoa, eta etorri ziren pilota aukeraketa batera, eta pilotak aukeratu zituzten, baina gero partida jokatzerik etzen izan, eta hilabeteetan gordeta eduki zituzten saski batean. Buruten hori do, baina nola eundu ginen, horreri buruz izketan, eta esan ziguten kutsa baten egondu zirela eta... Lehenbiziko sakea gorri! Sakea eta gustuko pilota ateratzeko aukera. Eta bitxikeria da gaurko finalaren pelota aukeraketa egintzenean etzela Julen Martija izan. Orduan COVID-ak edo jota zegoelako eta Etxeberrikoa bertan izan gabe egintzela material aukeraketa. Eta final ireki espero dut, nolako hasiera ematen dioan bibikote batetik. Ola izala eta Rugutxa joku puntu oso honen daude, urdinek erala daude, ostiralen ala ikusi zen, gorri defentsa ikaragarri dauka, eta gero gutxi behar du tanto aiteko. Aimar joku puntu hortan daunen, 51 urte, baina guandiken gutxi behar du tanto aiteko. Eta bestetik iduitzen zaitu urdinek,
hasieratik azkeneko tantoraino, euneko sartu genbarko duela eta beren bertsiorik onen amamarko dela partio irabazteko. Hasi da partida, Eskurdiak bolea zerantzun dio Aimarren sakeari, baina nola bihurritu duen Goizuetarra. Hasiera. Lehenbiziko pilotazoa, hartu duna, eta etzen esku-eskuko are, Etzen esku-eskuko, ez. Eta oso erne egon barko dute urdinek batez ere, hasiera honetan gorriak tanto abantaia handia ezartzeko, hauei horrelako partietan buelta ematea asko kostatzen baita. Alderrez izango balitz, ere baina ez horren beste, baina gorriek horrelako abantaia kudeatzen espezialista handia dira. Defentsa handia daukealako eta badakielako gutxi behar duela tanto aiteko, eta nik uste guandiken markagailu aurretik baditea, guandiken pazientzia handigokin jokatzen duela. Sake hau Martijarentzat arazorik gabea zen, eta berari utzi dio, eta zazpiter dira, jo duela gaina. Lehen biziko piloteoa. Jaso urrutik. Ja, Martija gozatzen, Alaxe hasi da, bai. Urrutiko etxea. Pilota zaila, baina Jaso. Hori ere eraman. Keinu. Oso miutzia. Jaso Zaratamarrak. Golea gaiztoa. Eraman Aimarrek. Keinu. Ezkerraz jo behar, erdibidean harrapatu horra Aimar bera. Eraman. Pasatzen saiatu da, ez du lortu. Beste bolea bat, orain luzeago. Kantonetan dantzan darabiltzate, baina defensa hundikoak izan bi gorriak. Ezkerra irea luze, bildu Aimarrek. Sokoan oso bizi, eraman hori ere. Goitik berako bolea hori ere Jaso. Nola idien muitzen ba, Ari dira, bai. Tanto bat baino gehiago egiteko moduko lana egin dute. Baina bakarrik ez dute oraindik lortu. Martija. Astintzen hasi da Julen. Gainean da. Zera Eskurdiak. Olea zurruti. Erdibidean harrapatu du, baina sotamano zeutsi. Erki Martija. Bikain Mikel. Ongi gurutzatua. Eraman hori ere. Zera Eskurdiak. Zenbat lan egin behar den hauei tantoa sartzeko. Ostet erditik. Eutsi. Zaila baita buruz gain pasatzea. Oso zaila ere. Hori ere eraman. Sokoan deja da. Jaso Aimarrek. Hiru terditik atzera Martijak. Hori ere Jaso. Zer nolako defensa. Ikusgarri izaten, nahi da tantoa, Garesti izatzen dute tantoa. Bai, baina ez sinale txarra urdinentzat, agintzen ibiltzea. Sekulako tantoa jokatu dute, baina gorrientzat izan da. Hemen Aimarrek oso ongi bildu du, eta Martijak ez dio segitu ere egin pilota horri. Hemen txeguzue. Hor txokora aurretik egindako erremate hori bikaina zen. Urrutiko etxeak berak ere ezker hormatik zenbat pilota zaila atera dituen. Eta gero Aimarrek oso ongi bildu du, eta Martijak ez da segi ere. 2 eta huts. Gorriak aurretik, lehen biziko tantoan 63 pilotaka da, bigarren honetan 60. Ez 60 ez, 59 izango ziren, sakea atera duenak egin baitu. Tanto bikaina izan du da, eta urdinentzako albiste onare bai, Jule Martija hasieran beti gozatzeko eta geixio kostatzen zaio, baina hasieratik asko ematen pilotari. Bai, argi dago, ez bakoitza bere jokoan ari dela, gorriak egoera horretan eroso, urrutiko txaurreratzen denean oso eroso sentitzen da airez, eta urdinentzat erronka nagusi izango da buruz tensioa mantentzea. Hau da, momentu batzutan, naiz eta aurkariak oso aurrean sentitu batez ere Joseba Eskurdiak, burua hotz mantentzea, lanean jarraitzeko eta jakinez hau oso luzea dela. Partida luzatzen bada eta gogortzen bada, urrutiko etxe askotan ere, ja 7. eta 8. kuadroan geratuko da zain. Eta zuloak handituko dira.
Eraman Martijak. Atzera Mikelek. Bolea indartsua, Aimarrek jaso, urruti zegoen Martija orain. Atzera. Denbora izan du eta eutsi. Ezkerrez eutsi eta kendu. Bi atzelariek daramate tanto honen zama. Erki eskatua, pero ies egin dio. Gole Ezkurdia gorda Mikel. Gora! Aurre xamarrean harrapatu du Urrutiko etxea eta ematera joan da Martija, baina tiran baitzi joan pilota hori. Bai, gainera iruditzen zait Joseba Ezkurdiak egin dion keinuan pixkat sorpresaz harrapatu dela Martija. Ez zuen espero, ez. Eta nik uste azkeneko momentun jarri bar izan du gorputze, eta horrexeatik ematxea joan da gaina, eta horregatik joan zaiola gora. Eta iruditzen zait urdina, hasiera garrantzitsua da noski, eta urdinentzako ere bai iruditzen zait garrantzitsua batetik abiadura da noski, Joseba Ezkurdia den pilotarekin abiadura handi ematen dio, baina abiadura bakarrik, soilik bakarrik ez dela nahiko azkenen Josebak bere on hori behar do anguloak eta ongi hartzeko. Bestela abiadurakin jokatuzko gorrik ia beti ongi jarrita hotzen die kantxan. Sakea luze, Ezkurdiak ezker hormaioz kendu airea. Urrutia espokos pasaitzaio jartzea, ero berak atzeratu du. Eun pilotaka da, eraman Ezkurdia, gerra zen ba. Karagarri ezen gantxoa. Apeteraka etorri behar, 8 terdiraino, jaso, Mikel. Erki atzeratu ba. Eraman Martijak. Oso ongi ezker hormarekin jokatuz. Ezkurdiaren ezkerra idea. Jaso. Txapara joan zaio Aimarri, neurri ezina proposagoan zuen bat eterdian. Bexamarrean izan arren Aimarrentzat, ez da hori arazo ondia, behetik bihurritzen trebeetan trebeena da eta baina orain honetan txapara joan zaio, bat eta 313 pilotaka da, partida hasiera gorra. Oso gorra, bai. Eta espero ginen pixko bat, esan nahi dut, bukaera hontan bi bikote honen agiritsi die, biek ere defentsa handi dauken bikote die, eta partiu gorra izate eta frontoi hontan kontutan hartuta jokatzen uzten dulare bai, hau espero ginen. Batek, barkatu Mikel, batek beste gira bazi partiu gorra izanen dela, zuzen biden, ala behar luke. Bai, gainera kolpez, lauetan partida hautsi arduen bakarra Joseba Ezkurdia da. Eta aurrean hauen aurka kolpez partida ustea ezinezkoa da. Eta partidu gogorraren bildurrik ez dutela esan izan dute behin eta berriz finalaren aurretik urdinek bereziki Joseba Ezkurdiak. Bai, gaur pazientzia izango da, pazientzia mantentzea eta burua dut mantentzea iruditzen zait izango dela urdinen erronkarik garrantzitsuena. Atzera Mikele. Azpiterditik Martija, Erki, bertara. Gantxoa. Bildu Olaitzolak. Mikel beldurri gabe egiten du aurrera, hainbesteko konfiantza dauka.
Martija, atzera. Jaso Mikele. Golea. Eraman Zaratamarrak. Gantxoak osatu gabea. Pilota gaiztoa, Jaso Martijak. Atzera Aimarrek. Berriz ere, ezkerra urmarekin kendu dio airea. Zeinen ongi egiten duen hori. Bai, oso ongi egiten du. Gaine ez baita eskuko uzten. Airea kendu eta pixkoat atea zigaina aurrelarie. Seiterditik urrutiko etxea. Gaiztotu egin zaio, baina eraman Josebak, Sokora Aimarrek, ongi. Mikel, boleaz, eraman. Sokora, ederra, Jaso Aimarrek. Ze katzakin nahi demutzen Joseba pilota, abiadurakin alde batea eta bestea. Arteko arriskuak hartzen, baina arrisku kontrolatuak. Bai, burukin jokatzen, esaten den bezala, ez? Horma bikoa boleaz, hor da urruti, boleak da luzea ordea, eta tantoa urdino, azekatza eman dion. Bai. Azekatza eman dion. Gatza eman dio, bai. Abiaduraz erasan dio. Bai, abiaduraz, bine esan nahi do, lemizi, bolea horrekin ja men tokitik atera doa Aimarta. Iruditzen zait, urdinentzako beharrezkoa duela gaur ere bai. Bereziki gaur esango nuke, olako bi pilotarin kontra. Batetik abiadura noski da garrantzitsua bino. Abiaduraz gain, oain bezala Aimar tokitik ateatzen baldin badozo, geroztuk ematen dizon abiadura horrek doble balio do. Eta tantontan iruditzen zait hoxe gertatu dela. Eta hoi behar duela urdinek ere bai. Eta Laurak ere, eurea ematen, ez? Bai. Finalaren hasiera honetan. Hasiera erran ere ustez. Bai. Tantoko 34 pilotaka da. Tantu bakoitzeko. Denera 160. Sotamanoz gora joan zaio Aimarri. Ados jaun Andreok, ados! Partidaren hasiera nolakoa izaten ari den kontutan izan da. Arnasa luzeagoa izateak, auspoz eta fisikoki hobeto iristeak azken tantoetara, nik uste asko balio dezakeela. Eta hortaz gain, Xabier, iruditzen zait partidutik ez da momentu baten ez ateatzea. Jakina. Hemen tanto bakoitze ikusten dena da, batak beste pixkoat ateatzen baldin bada, bata zein bestek ez duela barkatuko ematen do. Sakea motz-motzean, eraman urrutiko etxeak. Urruti pilota ongi mugitzen ari da eta defentsan berriz beti bezala. Gero, nervioz jokatzen duen pilotaria da eta partida asko luzatuz gero eta horrek ere izan dezake eragina. Bai, baina baita Joseba Ezkurdiaren jokoan ere, Joseba Ezkurdia asko sartzen ari jokoan eta partida luzatzen bada ere nabarituko du nekea eta utxak etorriko dira. Gora joan zaio, azpi-azpitik bilitako pilota, makurtu egin behar izan du eta oiko txapara bete-betean. 4 eta 3 berriz ere aurretik dira baiko pilotako mutilak eta baiko enpresarentzat zeinen garrantzitsua litzateken gaurko irabaztea. Etor Mendia, Arratsaldeon. Bueno, bataz beste tantoko, etor prestatzaile fisiko da, bai kontrasakoa, bataz beste tantoko diot, 34 pilotaka da, haserako gogorra etor. Bai, hasera bete-betekoa, ez? Final bat izateko, nik uste partidue oso ona dijola, gogorra, pilotaka da askokoa, eta bueno, aurre ikusire ala egiten gendun, ze bi bikoteak oso gutxi galtzen duenak dira, ziurtasun askokoak, eta hemendik aurrera nola juten den. Horrela seiezkero partidak, iruditzen zaizu auspoz ondo iritsiko direla gorriak bukaerara?
Bueno, bai gorriak eta bai urdinak, ez nik uste bi bikoteak oso ondo prestatuta daudela, aurreko partidatan hala erakutsi dute, elkarrekin jokatu dituzten azken partiduak bai Aimarrek eta Urrutik hemen jokatu zutena partidu borobila zuten, eta baita Ezkurdiak eta Julenek ere Albizionda kontra jokatu zutena bete-betekoa izan zen, erakutsi dute finalean daudela hobenak dielako eta momentu hobenean iristen dielako. Eskerrik asko etor. Zuei. Etormendia Lazkaotarra. Baiko pilotako prestatzaileetako bat. 4 eta 3. Ongi Ezkurdia. Oleaz sakea eraman eta ezker Ormaioz airea kendu. Sotamano Aimarre, arki gozatua eta luzatua. Ondoren gantxoa ongi markatua izan da, baina txapapera joan zaio. Launa Aimarrek egindako bat du. Eta 3 galdutako. Erruti xamar zen, Erruti xamar sartu da, eta hor meritue Julenek berak ere bado. Aukera gutxi ematen nahi zaio Aimarreri. Aire sartzeko, aukera askoik ematen nahi, egi esan. Bida, enondi jo du. Bai, baina Aimar aurreko partidetan, baina pixkatu gutxi xego asmatzen. Bai, nik uste horren gakotako bat ere Joseba Ezkurdia bera dela ere bai, hor mesteko defentsa dauke ikaragarri ongi marduzo gantxo honeri tanto iteko. Arrisku gehiago hartzen mazo, galtzeko arrisku gehiago. Oleaz Ezkurdia. Ongi Mikel, erki luzatua. Erki atera du. Etxeberritarrak. Gantxoa urrundik joa, baina oso ona. Dena alde erki bildu du. Eta tantoa gorri. 5 eta 4. Olaitzolak egin duen bigarrena. Ongi iritsi da Joseba, Bai, berak ere. Iduitu hartu dio jokaldi nahi izan dute dun ere bai. Horre iritsita, ez dakit? Susmolixe daukan daukere. Gantxoa oso nahi izan da meharrena. Gero hor gainera etorri zaio efektuagatik, baina ongi bildu du. Eta etzen erresa, hor erortzen ari zela, ez da erresa pilota horiek ongi jotzea. Lehenbizikoan bai erraz, baina desorekatuta. Ezkurdiak ezkerra irez, erki erantzun dio Urrutiko etxeak atzera, erabat gozatu gabe. Ongi Martija. Eutsi Urrutik. Ormadikoa luze. Bildu Goizuetarrak. Mikel jarrita dago. Ez du bihurritu. Hori ere ez, ibili egin behar Urrutiko etxeak, jaso. Erdi Mikel, oso ongi. Non jarri duen, zazpian berriz ere. Atzelariak berriz ere. Lanean nagusiki hor urrundik sartu da Joseba. Abiadura handiarekin jokaldia, jaso Aimarrek. Erki Martija. Gaizto doa. Ongi atera du Mikelek. Oso gorra partidu hasiera hau, Oso gorra. Ezkurdia Sotamanoz oso bizi eman dio. Gutxitan sartzen daba horrela. Bai, posture hortan,
oso gutxitan eta hor daukan indarrarekin sakea eta ateratzen duen postura beretsuan edo leku beretsuan jotakoa izan da, eta hor indar ikaragarria dauka, baina ez da normalean horrela sartzen, baina zekatza eman dion pilota horri. Bosna hirugarren berdintzea, begira. Eman dio, ikaragarri eman dio. Aimar bateri hor tanto sartzeko, ia perfecto Aimar die gauzek, eta alaxe inditxo. Ezkurdia jokoan erabat nagusitzen, arlo guztietan, arerioak dantzan jartzen ditu bi hiru pilotakadetan, ikusi beharko dugu, ez? Partida horrela jarraitzen badu, intentsitate hau mantendu halko duen denbora luzean, oso zaila izango da. Nei bai etzibizetzen, intentsitatez aguantatuko dula, prezisio aldetik, ia aguantatzen du, bentsako eharra litzeke hoxe. Martija. Mozgeratu zaio, larri baina barruan. Eta bolea zutz egin du orain honetan. Jon Apesetxea, aspeko intendentea Elenarekin. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Fisikoki final oso gorra. Eta buruarentzat? Oso gorra. Nik uste beti hitzeiten da, fisikoki gorra dela, ez? Gorra lau pilotari, oso pilotari dialako, nio psikologiko oso gorra. Zenek aguantzen duen gehiena aspirazioa. Utsi egin behar zaiolako, ez? Bukaerar arte, burua barruan sartuta, pazientziarekin jokatuta, alde horretatik balduzu konfiantza zuen pilotariekin. Bai, konfiantza beti do, azkenen langile dia, nire ikusi behar da aurren ze pilotari ikusten, ez? Aurrek Aimar eta Urrutiba oso langile dia, oso gogorrak, eta ikusiko du, gure arte konfiantza bada bintzen. Eskerrik asko, Jon. Zuri. Kontuz, Urruti zegoen, gero oso ongi gerria sartu eta pilotaka da zoragarria jo du, baina ez zegoen behar bezain erne. Hau ere harra pilotazor nola sartzen duen ezker parete. Atzera Aimarrek. Urruti. Olaitzolak lauterditik, bien tartera. Eutsi Ezkurdia. Kantxa erdian Urruti xamartzen, ezker jarri da. Eskatu eta atzeratu Julenek. Ezkerra irea bizi. Botez jarri da Joseba. Bolea. Launtzea hor Joseba. Aurreratu egin da Mikel, gantxoa moztu. Urrutiko etxea, zazpiterditik, Martijak edarki eskatu eta astindu. Bederatzitik Mikel. Hau ere. Jaso ordea Urrutik, etzen beharraza. Ezker orman sartutako izan da, Eta ze erraztasun. Ezkurdiaren gantxoa abiadura hundian, bildu Aimarrek, oraingoan aurrera egin du, Sotamano ederra jo gainera. Eta tanto. Oso nire bat. Hiru eta utzi irabazten hasi dira gorriak, gero iruna, launa, Bosna, eta orain seina, ere distira hundiarekin jokatutako tantoa. Baina partido hasiera eharra, nahi ikaragarri gustatzen nahi zaibin ipin. Esan nahi dut bete-beteko partida. Eta bi atzelarik asko jokatzen, eta bi arrolarik ere aukera daukeanen nabaritzen da jokun sartzen diela. Eta Julen Martijako 23 urte ditu, bere aurrenengo finala da, eta ez iruditzen erakusten ari dela plaza gizona dela. Plaza gizon eta ez gizon hori niretzako bizkoat kako txarten hartu behar da, ez? Kasu asko izan du die lehenengo finala jokatu irabazi dituenak, eta gero final mordoska ezin irabazi zibili dienak, eta alderantziz. Nik uste berak bere burungan konfiantza dauken oski, eta gaur ikaragarri ongi jokatzen nahi da, aspaldi luzen jokatzen nahi den bezala. Oso pilotari da, garanti ikaragarri ematen duen pilotari, eta gaina bere jokue
urtetik urtera hobetzen nahi da. Aurrenengo finala jokatzea ere ez da erraz izango da. Ez da erresa, esan nahi dizut, ez da erresa, zaile da, noski oso zaile dela. Eta bikain jokatzen nahi da, oso ongi jokatzen nahi da. Plaza gizon izan, doez izan, hoi ez dakit esplikatzen nahi zen. Horrek, esan nahi nuena da lasai ikusten dela bere laurrenengo finala izan eta bere ematen ari dela eta kantxan bintzat lasai ikusten ari garela, ez? Bai, azkeneko tantoetan batez ere, ja pilota eskatuz, hasieran Ezkurdiak asko lagundu dio, horregatik uste dut ere hainbeste sartu dela jokoan eta azkeneko tantoetan bai. Martija transmititzen duena ja da lasaitasuna, ez? Pilota eskatzen, agintzen eta erosoago. Aimarrek horre zuloa ikusi du, baina kanpora joan zaio 7 eta 6. Lehen da biziko aldiz, oraintxe aurreratu dira Ezkurdia eta Martija. Baiko pilotak izena hartu zuenetik eta lehentxeagotik ere ez du txapelik lortu. Enpresak azkena Oinaz Bengoetxearen bitartez lortu zuen aspalditxuko kontuak dira. 2017 urtekoak buruz-burukoa irabazi zuen orduan Oinatzek Irribarriaren kontrako finalean eta poz eta lasaitu galanta hartuko lukete, Abel, gaurko irabazi da baikokoek. Bere hitzako albiste harra litzeke, hau azkenen ratxak izaten die, baina azkeneko ratxa luzea aspekoentzako oso positiboa ida izaten da baiko txapelik ezin irabaziz dauta. Hau irabaziko balue, netzako arnaz oso ona izango litzeke, arnaz handia izango litzeke baiko enpresantzako. Egiten zait, irabazi beharra ere badutela, Bai. Gaurkoa. Behar due, talde bezala behar due, bai. Bildu Aimarrek. Zazpitik urruti. Goiko txapara joan zaio Martijari. Gartilloa zen Baina, ja, hiru bota ditu, Xabier? Bai, eta 2 txapara joan zaizkio bete-betean. Bat motz xamar geratutakoa, oso ongi luzatua izan da, baina... Orain arte, urdinek beti lau zenbakidun pilota atera dute. Behar bada urdinek unen batean gorrien bat edo 2 zenbakidunen bat ere aterako zuten, baina ez dut uste, nik uste beti lau ateratzen ari direla. Bai. Ikusten da, urdinek nahi dutela oraindik ere 2 pilota berri gorde, badakitelako partida luzea izan daitekela, eta urdin eta gorriek aldiz ez. Eta urdinentzat berri hoberena da, lehenengo matxbola salbatu dutela, Partida askotan nola izolatu Urrutiko Etxeak hasieren abantaia hartzen dute, eta abantaia horrekin jokatzen dute partida osoan zehar. Eta urdinentzat berri hoberena hori da. Markagailuan, berdinduta daudela, eta partidaren hasierako abantaia arrisku hori salbatu dutela. Sakea luze Aimarrek. Eraman Martijak. Ez du gozatu Ezkurdiak. Urrutiko Etxea. Bostetik atzeratu. Ezkurdia boleaz. Motzean irekia, kontuz hor. Erki gero etentxan. Berki atera du hauen. Etzen erraza. Ez esku gozoa den, Esku gozoa da, ikaragarri eta fresko dagoen bitartean gauzak harrigarrizko erraztasunarekin egiten ditu. Sodamano bikaina Urrutiko Etxeak hori ere jaso Ezkurdiarentzat aukera atzera berriz ere Urruti bolea zeraman. Kantxoa eta ez dio denborarik eman. Ez dakit gurutzatzera joan ote den edo besterik gabe indarra eman eta oinetara jokatzen saiatu, baina tantoa Ezkurdiarentzat izan da behintzat. Ongi aurreratu da
eta eman dion abiadurarekin, ez dio jartzeko betarik ere eman Goizuetarrari. 8 eta 7 bigarren aurretik, bigarren aldiz, Urdinak aurretik. Tant ikusgarria jokatu du, Alde batea eta bestera nola ibili duen ziztu bizin. Eta lehen aipantzen plaza gizonana, ez? Nik esan nahi nuna zen askotan plaza gizona eta erabiltzen dela, baino eta ikaragarri jokatzen nahi dela, baino askotan hitz hori erabiltzen dela, eta beida, adibidez Jokin Altunak azkeneko 3 finalak ez ditu irabazi. Baina horregatik ez da plaza gizona, nahi plaza gizon ikaragarri iruditzen zait. Esan nahi dutena da, askotan hitz hori erabiltzen dela, baino ez dakit zer definitzen duen hori. Egie dena da, tentsioz betetako partidu baten Martija ikaragarrizko partidu iken nahi dela. Eraman Urrutiko etxeak. Martijak profesionaletara gazterik pasatu eta zenbat partida txar jokatu ditu. Oso gutxi. Oso gutxi. Eta ja, txapelketa nagusiak baditu batzuk, Gantxo ona, Eraman Aimarrek. Atzera Martijak. Ongi gurutzatua. Eta hori ere gainean. Atzera Ezkurdiak orain pixka bat zabaleratu egin da bolea Zeraman. Zen olako defensa. Eta zoragarri irekitakoa. Hori hori ere gustatu izango zitzaion. Ikaragarri izan du da, bai. Esan esan, Mikel. Bai, badiru azkeneko tantotan Urdinak erosoago daudela, eta gorriak ja pixkatatzean urrutikoetxea nekatuago ikusten dut, Aimar aukera oso gutxirekin tantoa egiteko eta eskergantzuz min egiteko, eta Martija oso eroso, eta Ezkurdia gainera beratzelariari gehiago jokatzen uzten. 9 eta 7 partida eten beharra ikusi dute gorriek, iragarkietara goaz. Pongo un poquito más atrás y de ahí, Yo digo, Pilota gureak denak erabilita du. Ez, falta bat. Onda, Bederatzi eta 7 Ezkurdia eta Martija aurretik, Urrutiko etxeak Aimarri galdetu dio, gure pilotak denak erabili daude, eta Aimarrek ez bat oraindik erabili gabe daukagu. Urdinek berriz 2 dauzkate erabili gabe, alegia 357 garaiotarako pilotak da, asko dira. Eta denak horiek pilotak da hori guztiak 3 pilotarekin joak izan dira. 1, 2 eta 4 zenbakidunekin. Erki Martija. Ezkerra irea luze aurreratu eta sotaman ozeutsi Goizuetarrak. Gantxo ederra. Abiatu eginda Aimar, baina honen hankak baino askoz ere harinago joan da, Ezkurdiaren pilotaka da, 10 eta 7 eta Arbizuarra nagusitzen ari da. Laukotean honen orain arte, nabarmen txamar gainera. Baina non dago diferentzia, hasieran Urrutikoetxea partiden hasieran oso freskor zegoen, horrelako pilotetan txokora abiatzen zen, Aimar irekitzen zen eta behiak gainean zituen. Orain Urrutikoetxea pixka nekatuago dago noski, Beira, 6. kuadroan geratu da, zuloa aurrean handiagoa da, eta Ezkurdia gantxo bikainago. Gainera, iruditu zait, Mikel, orain Martija
hainbeste arrotu beharrean, frontis erdian jotzen hasi dela nahita. Bai, bi pilota joan zaizkio gora. Eta gero bestela Mikelek, airez hainbesteko konfiantza dauka, eta frontis erdian jotzen baldin baduzu berriz, zazpiterdi zortzira doala, kentzea ere gero eta gehiago kostala zaio. Bai, berriz ere frontis erdian. Songi Martija, eutxi Mikelek. Atzetik aurrera joan, eta astindu. Sotamanoz Mikel. Atzera Ezkurdiak. Ongi urruti. Erra dau ere. Jaso Mikelek. Ez daukate presarik. Piloteoan nagusitu egiten dira urdinek. Txokora Ezkurdiak, eraman Aimarrek. Sotamanoz. Boleaz Ezkurdia. Ongi Martija. Ezkurdiaren gantxoa, luze. Oitik berako bolea, Jaso Aimarrek. Zoragarri, Etxeberritarra berriz ere. 3 pilotak gora joan zaizkio, baina asko jokatzen ari da. Ikaragarrizko partidu itxen nahi da Julen Martija. Hau ere, ezker hor, Marantz gehienetan. Eta Urrutiko Etxeak gero eta nabarmena geratzen da horratzean. Songi Martija, berriz ere erki atera Mikele. Olaitzola alduen lekutik sartzen. Aukera gutxi, azkeneko tantotan. Bolea loratua, txokoan, garbi xamarrutzi du, hor da Julen atzeratu, eutxi Mikelek. Ezkurdia. Urruti berandu xamarri itxi da, baina ongi eutxi. Keinu Aimar lauterditik. Ongi moztua. Astindu berriz ere Etxeberritarrak. Eraman Mikelek. Bolea. Jaso Aimarrek. Erki, Aimar. Zortziter dira, jodu Sotamanoa. Gero txokoan utzi, ez du asmatu, txokora Josebak. Eraman Mikelek! Etzen erraza. Ez da bate, oso zaile. Erki muitu Ezkurdiak. Aimar berriz ere Sotamanoz, atzelariari arnasa pixka bat eman nahi dio. Zenbat pilotaka da? Asko, Elena, asko. 454. Moztu Aimarrek. Gantxoa erki bihurritua eta Aimarregia koordinazioa pixka bat galdua zuen hor. Tanto gorra ere bai. Tanto gorra ere bai. Eta nekatutakoan koordinazio ere asko zailagoa izaten da. 11 eta 7. Zazpina joan dira azken lautan, iruna launa bosna seina eta zazpina joan dira. Orain lautanto jarraian egin dituzte. Urdinek 458 pilotaka da, 28 minutu terdi. Eta nire idutuz, Xavier, gero eta nabarmenago nagusitzen, Martija atzeko kuadrotan, eta gero hor Josebak aukera daukenen abiadura bakarrik ez. Naiz txokoa, naiz zabalen, anguloak oso ongi hartuz eta mininez. Eta horrek beti esaten duna, atzelari aurkari dire, berez daukena baino kezka handigoa sortzen dio. Eta Julen Martijare partidu ikaragarri egiten nahi dela iduitzen zen. Batetik nausitzen nahi da, asko jotzen pilota, naiz eta pilota pare bat diru bagaldu ditun, eta Aimar guztiz partidudik ateratzen nahi da. Ez zaioi aukeraik ematen errematean sartzeko. Hor aukera honik, ez da bat esango nuke, oso gutxi behintzat partidun zehar. Ezkurdiaren sakea. Hau egin beharra da bukate gorriek.
Bostanturen desabantailarekin helduko balira. Penaldi luzera. Penditza handia izango lukete aurrean. Eraman Martijak. Eskatu eta eutxi. Xamar geratu zaio Mikeli. Erki Julen berriz ere frontis erdian jo eta ibili arazi. Ezkurdiaren gantxoa. Jaso Olaizolak. Boleaz naita luze. Oso ongi Mikel. Bozatu gabea. Pilota zoguzik ukituta, Julen Martijan. Eta ezker horman zenbat sartzen du mutilpan. Eraman Urrutik. Ongi bildua, atxeden setaren ingurutik. Eutxi horri ere. Boleak ada luzea, Jaso Olaitzolak, biladoa, Kenara! Erra izan du, gau Ezkurdia. Esaten hasiere egin naiz keinu, eta ez, keinu egin behartzuela pentsarazi bai, eta azken unean, gantxoa jotzetik ezker boleako postura jarri eta zertara pasatu den. Ikaragarria izan da Arbizuarraren azken tantoa. Ikaragarria. Berriz ikusi behar dugu hau. Zer izan da. Begira, Begira, Urrutiko etxea, 7. kuadroan geratzen da, Errepikapenean argi ikusten da. 12 eta 7, 5 tanto segidan. Urdinek 478 pilotaka da lehen erdia. Oso gogorra izan da, baina une honetan askoz behartuago ariote diren ematen du, baina Auskalo partidak asko gogortzen direnean gauzak aldatu ere egiten dira. Iragarkietara goaz. Sakeak, 12 errestoak 7. Martija asko jokatzen eta Ezkurdia nagusitzen. Aimarrek airez erantzun dio sakeari. Atzera Josebak, ibili egin behar Mikelek berriz ere. Frontis erdiko pilota horiek kalte egiten diote. Aimar! Sotamanoa, ona. Eraman ordea Julenek. Aimar, bukatu beharra dauka. Gantxoa, Stuba bukatu. Hor da Martija. Eutxi luze Mikelek. Golea. Ezker zeharra. Urruti. Jaso baztertutako pilota. Min hartu du, Mikel Urrutiko etxeak, ez da gizertzu mino. Zerbait badu, orkatilan edo. Ez da kolpe txarron bat, edo zain tiratu bat, edo izan du guain ez du ematen, guain ongi bilida. Ezkurdiak oso arro utzi du bere burua saldu, Txokora Aimarrek, Jaso gero, nio. Ze hankak, harrigarria. Halako karrozeria horrela muitzea. Nire gorputza nola ibiliko luke horrek. Seiter ditik, Urrutiko etxea. Oso Martija. Oso ongi Julen. Eutxi Mikelek. Aurreratu eta Sotamanoz Mikel. Berriz ere Sotamanoz. Ezkurdia ere ezker Sotamanoz. Boleaz orain Mikel.
Ezker zehar bikaina! Zoragarria! Zer egin duen? Zen olako abiadura eman. Ikusgarria, Eta biak aurre xamarren, zeuzkan? Abiadura eta norabilea, Biak. Biak eman dizkio, eta hor eskuin orkatila heltzen ari da Mikel. Ez dauka atxeden setera etortzeko asmorik ere, eta ez du ezer larririk izan. Hor. Eta nik uste Martijaren ezker oina zapaldu duelako gertatu zaiola hori. Berriz erakusterik daukazuen lankideok. Eta gero, begira, hor biak aurre xamarrean zeuzkan, baina, zen olako abiadura eman dion, eta gainera anguluak ere ez zino beto aprobetxa. Eta hanka geldirik, beira, eta gaina azkeneko momentu arte kolpea gorde indo, azkeneko momentu eskumuturrekin, nola biratzen duen aldaka, gorputza... Ikustekoa izan da ezkerkada hori. 13-7... Asko jokatzen ari dira, eta Ezkurdiak 8 egin eta 2 galdu. Eta orain Urrutiko etxeak. Partida usteko zorian. Bai. Eraman beharreko sakea, ez du eraman 14-7, alere, berriz ere, hemen eskuinez jo du, eta eskuinez jotzen denean ezker oina tinkatzen da zolan, eta alata guztiz ere, mugimenduak baldartxamarrak izan dira, hemen ikusiko dugu. Zerbait arraro hain bai. Ez ditxo... Eta berriz ere orkatilari heldu dio, baina ez du partida eteteko asmorik. Eraman Mikelek. Ezkerra irea luze. Bildu Olaitzolak. Eraman Mikelek. Bai, eta buelta eman dute, eta niri eman beharrekoa iruditu zait. Mikel Urrutikoetxeak ez du jakin nondik ies egin. Eta Martijak alde batean ezker horma zeukan, handik pasako denik ez da oraindik. Eta Urruti berriz nora abiatu etzekiela. Nik uste beste alde batetik gorrik bilatuko duena da, bertanto egiten duen pilota aldatu, eta batez ere Aimarrek askotan indo hori sake hartu eta sake errestoan eta pilotazo gutxitan tanto askoin, eta hori nahiko duela gorri. Bino, tantoan ekimena eta jokun ekimena aspalditxo luzen urdinena da. Aimarrek ez du aukerarik, azkenean atzelariak ez badizu dominatzen, bera ja ez du botererik. Horregatik sakearen dependentzia erabatekoa izango luke une honetan partida nola dagoen ikusita. Gantxo amoz motzean, jaso Aimarrek. Pilota aldatu egin aldute, Nien ez edo lengua izango da. Bai. Atzera Ezkurdiak. Martija. Berriz ere. Jaso Urrutikoetxeak, zaila zen ba. Atzera Ezkurdiak, jaso Mikelek. Aztertutako pilota ongi atzeratua, eraman hori ere Zaratamarrak. Baina horri ezin eutxi, 15 eta 7 oso erasana ikusten dut, atzelari bizkaitarra. Iñaki Artola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Iritza zaizu ies egin diela jada horriei finalak? Bueno, ez dago seguro, ez dago peine esatek, baina egi esan urdinen nabarmen aintzen aidiela esango nuke, ez da, horra aseran nik oso partidu berdin due ikusten nu, gorrik daukan jokatzeko modu horrekin bik aurren jarri eta Ezkurdiantzako zulo gutxi bukatzeko. Eta partidu estu izango zala espero nu, baina hain markaulutik aparte ikuste urdinek dominatzen aidiela, beti ataken beak aidie, gorrik defensan da, defensan bakarrik partidu bat aurreateatzen zaila. Iñaki, behintzat, urrengo igandean, Joseba Ezkurdia nekatu xamarra rapatuko duzu, Lauterriko partida. Nuke esango nekatu xamarra egongo nik aurtik igandea denbo hauke rekuperatzeko, deskion irabatziko barago gaina. Sasoi beten azaldukoa, konfiantzaz gainezka, eta ez dut uste atzemango du nik aurko. Partida politia zuretzat. Bai, Txapeldenaren kontra. Bai, asko motibatzen naun partidu da. Egi esan, lehen gorten be kontra jokatzea tokatu ditzaiten, nenun irabazteik izan, da
bueno, nire egizan hor, geldialdi luze xamarreti bueltatuta tatu da batzu banezke, lehenko hasten nahiko ondo aurkitu nintzen, baina hasten zehar entrenatzen dare bai, eta bueno, gaina izen irazteko. Eskerrik asko, Iñaki, eskerrik asko. Zorret. Iñaki Artola, lehengoan Peña Bigarrenari nagusitasunez irabazi zion, eta hurrengo koska, zaila du, Joseba Ezkurdia. Ikaragarri jokatzen ari da. Ikaragarri jokatzen ari da, bai. Ikaragarri jokatzen ari da. Eta gainera dutasun osoz, jakin izan du partida ederki irakurtzen. Zekien beratzelariak hasierako tantotan agian laguntza beharko zuela, asko sartu da jokoan, beratzelaria partidan sartuta ikusi duenean utzi du gehiago jokatzen, eta orain sartzen den bakoitzen ritmo aldatzeko bakarrik sartzen da jokoan. Ikaragarri jokatzen nahi die biek, bakoitze bezean asko jokatzen. Bien tartera, zoragarri, beste da. Hau ere, aparta izan. Aimar pasa, eta Urrutiko etxeak zulo horiek betetzeko gero eta zailtasun handiagoak. Eta datu historiko bat aipatuko dizuet, Iñaki Elortza adiskideak arestian bidalia. Gaur 42 urte, 1978ko abenduaren 8an alegia, binakako finala, Elias Pierolak eta Antxon Maizek 22, Juan Inazio Retegi lehenak, eta Aldazabal bigarrenak, Iñaki Aldazabalek 12. Aurrez, 17 urtez, binakako txapelketarik jokatu gabe izan ziren. Pentsa, 1961 binakako txapeldunak Arriaran anaiak izan ziren, Hogeta eta Etxabe 10. aurka, eta 1978 arte, gero etzen binakako txapelketarik izan. Geroztik, zorionez, segida du eta izango du, nola ez. Atzera Aimarrek. Bueno, eta beste xegetasun bat ere bai. Partida hura 16 minutuz etenda egon zen ezetasunagatik. Eta orduan horrelakoak askotan izaten ziren. Gaur egun noizik eta behin gertatzen da, baina beno, hemen bada albiste bat. Tantoa gorrientzat izan da, 7 joan dira, gero 7-16 bederatzik intzeak segidan egin dituzte. Ezkurdiak eta Martijak, 8 eta 16, Martijak galdu dituen laurak goian galdu ditu, eta orain gorrien 3. pilota, orain arte erabili gabea. Beharrezkoa zuten tantoa gorriak, pixkat partidan sartzeko, batez ere pilota aldatzeko, eta orain seguru aski lehen aipatu duzuen Aimar Olaizola, sake luzea egiten saiatuko da, eta errematean tantoa bukatzen bizail laster. Arro eta luze ateratakoa, boleaz ezker horma jozkendu, atzera Mikelek. Hementxe du. Gantxoa, iritsi eta bildu, eta tantoa urdin. Hau ere ikaragarria. Gantxo ona izan baita. Gantxo ona izan da, eta gantxo honetara, eta azpitizikoan gantxoa gainera. Azpiteki da gainera. Eta horrelakoetan eramatea ere ez da gutxi izaten. Eta iritsi, eta gainera horrela bihurritzeko, erraz iritsi behar du batetik, eta gero hor hanketan eta gerrian indar ikaragarria. Ez da lurrea bota, beida, ja berrize hor bueltan etorri ezen. Aimarren gantxoa ona izan du da, behar den neurrin, hoi behar du egorrik, Aimar jokun gehiago sartzea, eta bera esartzen denen urte ditu, bai, baina honek guan jiken inorre bino bekio bukatzen do tantoa. Eta hoi behar du, baina hemen Ezkurdia nola iritsi eta nola zaildu dion. Baina hemen ikusten da atzelarien ezkutuko lana, Marti jairugarren kuadroan zegoen esperoan, horrek eraman du Ezkurdia pixkat aurreratzera zabalera, eta pilota horretara eroso iristera. Martija, ez? Ezkurdiak berak jotu azkenen txokora erkibien tartera, eraman Mikelek. Atzera Martijak.
Gantxoa, Jaso. Sotamanoz urrutiko etxea. Ona, Sotamanoa. Aimarren gantxoa. Moztu Ezkurdiak. Eskutan zen espaldima zaio, gero dantzan jartzen ditu aurkariak. Eutsi urrutik. Aimar Sotamanoz. Alduen lekutik, alduen moduan. Seiehun pilotakagatik gora. Martija. Motzean jotako gantxoa. Sotamanoa ederra. Jaso Mikelek. Biladoa Joseba. Gantxoa jarrita dago Aimar. Eutsi. Ona. Osona. Eraman Mikelek. Ezkerra airea loratua. Aimar kontraerasora pasatu da, baina Ezkurdia berriz ere oso azkarrankaz. Olaitzola. Txokoan erki utzitakoa. Kaine. Behin eta berriz gantxoa gurutzatzen ari zen, eta ez gaizki gainera. Beste zenbaiten aurka tanto bat baino gehiago ingo zituen, baina Ezkurdiari ezin dio tantorik sartu eta gainera gero berak jartzen dut antzan bueltan, orain honetan txokoan ustea erabaki du eta ezin hobeki pausatua izan da. 9 eta 17. Eta Aimar urdinen piloten bila. Ja, erabili gabeko bakarrak, urdinen 5 eta 6 dira. Beraien 3 ez dute askorik erabili, baina Urdinek pilota bakarra atera dute, eta horrekin azkenean Martija oso dago, baina iruditzen zait Urdinek ere pilota berria behar dutela, batez ere Ezkurdiak hor bere abiadurarekin ritmoa usteko. Azkenean beraien azken pilota atera dute, 3. 6 pilotaka besterik ez dute horrekin, eta horren aldeko autu egin du. Goizuetarrak. Martijak ezker hormaioz erantzun orain ere, airea kendu horrekin. Makina bat estutasunetatik ateratzen du. Bere burua ezker hormaiota. Bai, eta ezkerrekin sartzen den ere, askotan nahita, soabe bino zabaleratu iten du, Bai. Erra bilautaka. Eutsi. Eta arrotu eta bere buruari denbora eman, Mikelek. Haze, asko ematen, Jule Martija, partidu guztin zea. Asko jokatzen ari da. Moztu Ezkurdiak. Aimar aurreratu eginda, bihurritu, Josebak ere bihurritu, Jaso Aimarrek. Bolea ona, Jaso Olaitzolak. Berriz ere, pilotaka da, erki luzatua eta ezker hormarantz, eutsi urruti. Erra. Oso ona, frontis erdian jo eta ezker horman hiltzera. Haze partida jokatzen ari den. Berari behar bada, berak igual izango du. Gaur, pilota asko aldu diat. Ez zait iruditzen, gozatzen ikusten dugu. Oso pilotak. Gutxi galtzen du honek normalean, da gaur lau galdu ditu. Behin Jokin Etxanizek, orain aspeko zuzendari tekniko denak, partida baten bukaeran esan zigon, bai, gaur pilota asko galdu ditut, eta bi zituen galduak. Horren gaizki oitu bat jo. 18 eta 9 ordu bete eta minutu bat partidak 656 pilotaka da.
partida zeharo mendean hartu dute urdinek, baina bukatzea falta. Bere ala gaituzue partida honen azken zatiarekin. Abenduaren 8arekin aurten binakako txapelketa nagusiaren finala. Lehen partida jokatu zutenetik, txapelketari hasiera eman ziotenetik, badakizu ezen bat denbora pasatu den, zehazki. Urte bete, 2 aste eta 2 egun. Tartean pandemiak, epailearen erabakiak, grebak, denetarik. 2 bikote hauek iritsi dira finalera, 3 eta huts aurretik izan dira. Aimar eta Urruti, gero 3, 4, 5, 6 eta 7. Une honetan alde ikaragarria. Pilota aldatu aldute hori, Bai, ala ditu zaiten erire, joera ezberdin edo bintza pilota honek. Kontixetik gutxi ateratzen dago, Eta lurren gehiago ibili. Atzera. Gorrien 3. jarraitu dutela uste dut, Ez zait, iruditzen urdinentzako berena denik, Aimar jokoan gehiago sartuko da eta. Atzera Ezkurdiak. Bolea. Eraman Mikelek. Urruti, eutxi, gozo. Moztu Ezkurdiak bihurritu gabe ordea. Urrutiko etxea, 6 erditik. Ezkurdiaren ormabikoa, Pumpalaster. Etzen erraza. Etzen erraza, eta 6an jarri du. Tarrimatu. Ezkurdia ezkerra irez, luze. Bildu Aimarrek. Otamanoa. Aimar zuloa bazegoen, baina ez zuen erraza, eta orain honetan azeutsa egin duen Ezkurdia. Oso tente iritsi da pilota hori jotzera. Azeutsa egin duen hor. Gorputzarekin laguntzen espaldima zaio. Ikaragarria egin du hor, ez ditu asko utsegindakoak. Utsegindakoetan pare-parean dira. Olaitzola eta Ezkurdia 3 galdu dituzte. Baina Aimarrek egin ere 3, Ezkurdiak berriz 10. Eta atzelariek 4 dituzte eginak. Alegia galdutakoetan pare-parean doaz 2 bikoteak. Martijak egindako bat ere badu atzean egina. Ezkerparetan sartu nahizun, eta gaina final erdietan, eta gaur ere mina handia egiten nahi da jokaldi horrekin, Txispakin dago, erraz ateratzen zaio eskutik, eta hor ezkerpareten sartzen dunen, askotan aurrelari aurkari tokitik ateratzen du. Aimarrek urdinen pilota bat atera du, 5 zenbaki duna. Ongi Martija. Ongi. Nola ateratzen zaio eskutik gaina? Frontise jotzen duen eziztu baten ateratzen da atzeaka, Fresko dago, eta ostiralean jokatu zuten finalerdia, eta finalerdiko horra izan zen gainera, 22 eta 9 irabazi zuten, baina asko egin beharrekoa. Eta gaur ere partidu gorra baiti, eta alare guantiken. Gorra, 7 pilotagatik gora. Baina irabazten zozenean, bakizu, azkenean irabazten, konfiantza, energia berezia sentitzen du pilotariak markagailu aldrebez izango balitz. Gehiago nabarituko zuten, neke aldia. Ematen segitzen du Martijak, eta ezker orman asko sartzen. Ezkurdia bila, oinetara,
Horre sartu eginda, beharriz ere oinetara, hori ere, eraman ordea. Olaitzola, Sotamanoz, ederki. Eutsi Mikelek. Erra. Lauterditik, Aimar. Martijak jaso, oso ondo. Urrutiren eskuinka da, 8. Haure, pilotaka da, bizia eta ona, 8 berriz. Eutsi Mikelek. Ez dio, ederra utzi. Gantxoa. Haure ezkerpare taldea. Puntuz. Eraman Mikelek, zaila zuen. Sotamanoz, eutsi. Sufritzen, baina eusten ari da Mikel. Eraman hori ere. Martijak atzeratu eta baztertu, jaso Mikelek. Zirrizta erdira. Epa! Puntuz. Aimar. Bai. Jo de buruan pilotaka da horrek, eta Inigo Simon. Bi medikoak horrik atera dira kantxara. Eta Jose Mari Urrutia hor dira. Horren ez horren. Kolpe hartu du, Txigelditu zai hor Jule Martijare, bino alare kolpea tira indio, eta... Eta gainean izango zen, ala? Bai, gainen izango zen, bai. Baina takateko handi eman dio, Hemen txeguzu. Bai. Gertu xamartzuen gainera, eta... Eskerrak burua biratu duela, eskerrak. Bai. Ongi dago, oinezu aldagelara. Bai. Eskat, zorra biatuta, baina ongi. Gero berarez baita kexatzekoa edo, eta hola... Bai, baina oinez da bilatu da, bakarrik. Bueno, aldageletara eraman dute, eta guk baliatu egingo dugu etenaldi hau, iragarkietarako azken utxartea egingo dugu. Ezkurdia eta Martija kontrakantxan, atxeden setaren inguruan, eta aldageletan dira Aimar Olaitzola eta Mikel Urrutikoetxea. Ez du bestelako ondoriorik izango Aimarrek hartu duen pilotakadak, inolako zialdorik eta egin gabe, bat ere balantzari gabe. Eta bere kabuz joan da aldageletara. Hementxe da berri da. Baina kaskateko ondia hartu du. Bai, ondia hartu du, bai. Orain barkamena eskatzera etorri zaio. Eta epaileak Lasa. Hauzo aserre ezkurdia, azkenean buelta zuteman, gorrien alde mandute tantoa. Ez, gorrien aldeko tanto eman. Hori da, ezin estekoa. Horregatik dago, Aina Sarra Joseba. Pilota onera zijoan, baina zalantzarik gabe. lehendik ez altzituzten 11. Ez ala. Bueno, gauze guzin gainetik nik uste elbisteik onena dela, imarrongi daula, kolpea handi hartu dula, eta noski, hemen hor barrenen doan bagoitze bere interesa ibeituko dio, bino... Galdetu du eta 10 ziren lehen, Gorrien aldeko tanto eman dute, bai. Beno, 11 eta 18. Arro eta oso luze, eraman Martijak eta orain ere eskaba zabaleratu. Ezkerrez eta beste batzue baino arazo handiagoak beharko lituzkela ematen du Martijak ezkerra
ez du beste zenbaiteko ezain librea eta baina pilotaria da, ikaragarri eta pixka bat. Aurrera xago utziko baldin badu ere, zabaleratu, airea kendu, eskuinez kentzeko arazoak dituela iruditzen zaionean berriz, ezker hormarekin jokatu eta kendu eta Iken duen guzie, sentzilo iken do, baina zentzukin dena. Eta zenbat balio duen kiroletan edo artean edo zer nahi zereginetan ere gauzak sinpleki egitea. Bai. Alaxe da, eta bakoitzen maila zein den jakitea nola bat esatearren, eta bera badaki zein behar duen, partidu baten aurretik hori itxea joaten da, ez da gehiago itxea joaten, bino itzen duen hori oso ongitzen baldin badozo, hau gertatzen da, ez? Mutil honek azkenek urtetan jokatzen nahi dena asko da, ikaragarri, eta ja dudik ez da, atzelari onenen arten sartu barra duela, askotan itzein du, hiru atzelari onenak zein izan du dira, baina nik uste ja zako hortan sartu barreko mutile dela Jule Martija. Azken pilota urrutik galdua izan da, Aimar, lautik botez, moztu, jaso Ezkurdiak. Eta kendu, atzera Urrutiko Etxeak. Gantxo ona, eta tanto! 12-19. Aspaldian aukera gabe, aspaldian asmatu gabe, eta gantxo ikaragarria saltu du Aimarrek. Partida ja aldangoran dute gorriek, partida galdutzat, segurazki ere ematen dutela. Eta horrelakoetan pixat gorputza ere erlaxatzen da, gehiago arriskatzen hasten dira pilotariak, eta gehiago asmatzen. Bai, bino, gorrik beti dauke, beti eukiko du karta hori edo nahi dozona, Aimarrek beti dauke hori, esan nahi do naiz da 19-12 doaz, bino guandiken partidu ez da bukatu, esan nahi dutena da, berak horren errez bukatzen do, gutxi behar do partidu beste alde batera ekartzeko, eta nik uste gorrik buruten hori eukiko duela ere bai, dudik egabe. Berriz Erika Aimartija. 798 pilotaka da. Eraman Mikelek, ez da airearen bila joan Ezkurdia, moztu. Eutxi Mikelek, eskuin hori pixka bat. Hemen kesu da. Martija gurutzatu egin zaiolako, Mikel. Eta Urrutiko Etxearen eskuin hori ez dakit ez ote dagoen dezente minberatua. Lehen sotamanoz kolpea garbitira ez diolako, erori zaio. Bai, eta badamaki joan dela tanto deixente ikusi dut, askotan sinale pilotari izaten da behatzakin, beste eskuko behatzakin, zure eskue, minberatu dozon eskue dukitzen dozonen, eta hola bada bilazken alditxoan, bai, Mikel Urrutiko Etxea pixkoa. Ezkurdiak bolea zerantzun, hor da Mikel. Atzera, erandu xamarri iritsi da. Barruan, 8 pilotaka da. Atzera Aimarrek. Txokoan, iritsi eta altxa, eta deja da berak gainera. Epa! Eta hoi ere buelta da. Buelta eman dut. Oso azerre Ezkurdia. Bueno, aizue, ja, hirugarren erabakia bada, errepikarazi edo ez, bi errepikarazi egin dituzte, eta beste bat berriz, Aimarrek hartu duen pilotakadaren ondoren, ura tanto eman diete gorriei, baina beste bi izan dira, buelta emanak. Hortxe duzuen nola iritsi den eta berak jokaldia gainera. Eta gero Aimarrek ez du ahalegin handirik egin paretik entzeko. Bitren handien txokea,
Arro erantzun dio sakeari. Martijak. Urrutiko etxea. Beharki. Berriz ere ezker hormarantz lehen, aipatu dugu. Gaur 42 urte Elias Pierola eta Antxon Maiz izan zirela. Binaka txapeldun eta Antxon Maiz ezkeroztik ez ziren asko izango. Ezker horman hainbeste pilota sartutako atzelariak. Ezkerrez jarri da Mikel. Ekartea hundio mentzoken bai, ezker paretan sartzen. Sekulakoa. Sekulakoa. Eskatu eta eutsi eta atzeratu. Gantxoa Mikelek. Atzera Aimarrek. Txokoan utzia, iritsi eta jaso. Gantxoa etzaio eskuan nahi bezala sartu orain ibili egin behar. Gainean. Txokoan deja da. Zabaleratu Aimarrek, berari moztu, eutxe Mikelek. Mikel oso nekatu edaula, txure ematen do. Gorra beretzako tanto haure. Eraman alere. Eta gero ezkurdiak doktore bukatu du. 11 egindako ditu. Arbizuarrak. Tantonen Nik uste denak ere, horiek denak ere baituela, alde batetik nekea, ez da orain goxea, ja aspaldi sumatu dugu, ja hasieran bezala ez zuela mugitzen pilota, hasieran bezala ez zuela begiratzen txokoa, eta horiek denak aspaldi ikusi ditugu, eta geroztik pentsa zenbat pilotaka jo behar izan dituen, eta gero ja tanto batzuk badira eskuinez, kolpeak garbi tiratzeko, arazoekin dabilela ere. Beno, gaur Binakako partida, Binaka urteko partida nagusia. Ez da berehala iritsi, baina halako batean iritsi da finalaren eguna. 30 aurretik doaz. Joseba Ezkurdia eta Julen Martija. Ostiralean eta larun batean berriz ere Bilbon izango gara. Ostiralean lehenbizi promozio mailan Elordik eta Bakaikoak jokatuko dute. Gero maila nagusian Lauter Diaz ari gara noski. Jakak eta Pello Etxeberriak, eta gero promozioan berriz Zabalak eta Larrazabalek. Bai, jaialdi dotorea. Hori ostiral gauean. Larun bat arratsaldean lehenbizi Binakako partida eder bat, Peña bigarrena eta Rezusta, Zubizarreta hirugarrena eta Zabaletaren aurka, berriz ere bikote mistoak. Eta ondoren Bengoetxea 6garrena eta Urrutiko etxea. Eta azkenik Dario eta Arteaga promozio mailan. Eta igandean berriz, Elezkanok eta Altunak jokatuko dute Ibarko Astelena pilotalekuan, 3 jaialdiak ere Euskal Telebistaren bitartez eta zuzenean ikusi ahal izango dituzue. Eta orain Ezkurdiak tanto oso garrantzitsua, beste bat, 21 eta 13. Aurreko tantoa bukatu denean, hemen atxeden setera hurbildu da, Txema Urruti aspeko medikua hurbildu zaio, eta ez dakit Ezkurdiak zein tiraturen bat edo izan duen hankan. Bide azkarretik lortzea tanto hau ezinbestekoa zen beraientzat. Hogeita bat eta 13. Bederatzi aukera izango dituzte txapela lortzeko. Bederatzi tantotatik bat egin behar, baina lehen bizikoa baliatzen saiatuko dira. Martijak atzera eraman Urrutiko etxeak.
Eskuin Sotamanoz orain, alduen bezala eutxi. Julen. Aimar sartu eginda, gantxo ongi bihurritu du, bildu eta eragin ordea. Ezkurdiak. Urrutiko etxea. Aztertutako pilota, Jaso. Atzera Josebak. Eman dadoa. Eman da zijoan, larri baina eraman. Zirriz tarbizuarrak, Jaso Aimarrek. Martijan, oraino Julen. Frontis erdian jo eta atzera, Sotamanoz eutxi horri ere Mikelek. Bolea luzea, eraman hori ere. Ino dantzan, zabilezkie. Dantzan darabiltzate, bai. Aspalditik gainera. Mikel leku txarrean tira behar izan dio kolpea, baina eraman. Aimarrek Jaso. Ezkurdiak Keinu, atzera Martijak. Eskuin Sotamanoz berriz eraman Zaratamarrak. Julen. Erkiluzatu du eutxi Urrutiko etxeak. Hori ere eraman. Julen berera, Lemiziko Martija, Lemiziko tantotik azkeneko oraino. Txokoan utzi, iritsi eta jokaldia egiteko tentazioari eutxi honek, atzera. Urrutiko etxea, Sotamanoz, bikain. Jaun Andreok, entzun pilotakada kopurua. 900 pilotaka da. Aimarrek ireki, baina kanpora. 901 izan behartzuena. Ez da zenbatzeko modukoa izan. 900 pilotakadaren ondoren 2020 urteko binakako txapeldun maila nagusian Joseba Ezkurdia eta Julen Martija. 3 eta 3 aurreratu zaizkie. Olaitzola eta Urrutiko etxea, 3-4, 6 eta 7 han aldegin diete. Ezkurdiak eta Martijak askoz gehiago izan dira, finala eta bat mendean hartua izan dute. Eta pentsa, entzun datu hau. Buruz buru txapeldun jaka. Lauterdiko txapeldun oraindik ere Ezkurdia da. Binakako txapelak ere aspek ditu, eta horiek guztiak aspek ditu, eta pentsa ze bi izar dauzkan txapelik gabe. Altuna eta Irribarria. Irribarria, bai. Alaxe da, bai. Lehen aipatu duen bezala, hau barratxak izaten die, eta azkeneko ratxa luzen aspe da dominatzaile, baina baik hori etorriko zaio bere momentu, etorriko zaio bere dominio garai hori. Beno, albistegietara bere hala jo beharra daukagu, baina elkarrizketa laburbana egin nahi diegu irabazlei Joseba Ezkurdiari eta Julen Martijari, eta Ezkurdiak kolpe galantak hartu zituen bere ibilbide profesionalaren hasieran, baina 4 final jokatu ditu eta 4 irabazi. Aurrera, Elena. Joseba Ezkurdia, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, taktikoki ezin hobeto landutako finala, Joseba. Bai, azkenen etxetik lanak inda nik uste ongitorri gara, gero kantxan esaten duen beti zaila da kantxan gauzak itea nahi bezala, baina joki esan guztua ez da etxetik kasitakoa kantxan ongi indau, naiz hasiran galtzen hasi. Baginak zertan segi behar ginen, gurean zen joku zen, behaiek aldiketak egin multzea, eta nik uste lortu duka. Julen, sinistal duzu lehen finala 23 urterekin lehen txapela Etxeberrira. Bueno, sinistu oain bai, baina nik uste emaitzak igual ez du ematen, baina nik uste kriston gogorra izan dela partidua. Josebak hasieratik pila bat jokatu du, niri igual kosta zait pizkat hasieran, baina gero gozatu dut, gustora, hor, pilotazo bat eman diot nahi gabe Aimarri, baina bukaeran irabazita oso pozik. Bukatzeko, Joseba, nork esan, Joseba Ezkurdia ez dela irabazlea, 4 final jokatu eta 4 txapela zen marka jarri duzun, Joseba. Bai, oso gustua, ez da. Finaleta jatza zaila da, eta finaletan ematea maia o lasai eta zaila eta nik esan hortan disfrutatzen nahi naiz, finaletan lasai aurkitzen naiz, nire jokue bastante ongi atatzeok. Da ezin hobeto, ez da, ezin sinitsi bezala, 4. txapel honekin, zeiek esan biziten, baina dela 2018 aurreno txapelan horren ondoren,
beste irutori bertzeri. Eskaintza berezirik bai, azkar, eskaintza berezirik bai, Julen, txapel honek. Bueno, eskaintza berezirik ez, baina, familiarentzat, neskarentzat, animatzen egon diren guztientzat. Eta, pasain urtean amona ere hiltzen, orduan, berarentzako ere dago. Bai. Zuk, ja, laugarrena duzu, ez dakit ja eskaintza guztiak amaitu zaizkitzu. Nahiko nuke esan, normalen hona etortzen dienak ez da egun honekin, eta jarraitzei eskain normaletan partidu askota etortzen dienak ezin etorri izan duenak, gaur, behaintzako. Segi babiok podiumera txapela jasotzera zorionak, eskerrik asko. Eskalagunari eta familiari eskaini die txapela bereziki Julen Martijak gaur herritik irtetean ustegabeko agur bat izan du, trikiti eta guzti agurtu dute Martija. Ezkurdiak berriz gaur jendearekin jokatu alizan balitz ona etorriko ziratekeenak eta beti bultzaka izaten dituenak izan ditu gogoan eta saribanaketari ea lehenbailen egiten dioten guk txapeldunen irudiarekin amaitu nahi genuke eta oraingoz emankizun hau dena den badakizue saio berezi bat izan dugu emankizun honen hasieran, lehenbiziko partidaren aurretik eta beste saio berezi bat izango dugu. Ondoren ere hortxe dira dagoeneko gaurko set berezi horretan Pedro Mari Goikoetxea, Juan Mari Juaristiatano amairugarrena, Abel Barriola eta Mikel Idoate, Helena Azpeitia ere hor izango dute. Eta saio berezi hori ikusi nahi duzuenok, ETB laun ikusi izango duzu eta lehen bailen ekiten dioten saribanaketari hemen datoz galtzaileak 2020 urte hornetako txapeldun ordeak Aimar Olaitzola eta Mikel Urrutikoetxea. Aimarrek eta Xabier badatoz txapeldunak podiumera. Beraz ez dakit, posible izango dugun irudi hori zuzenean ematea. Bai, albistegietako esan diegu, gaur parkatu beharko digutela, atzerapen txiki batekin hasiko da albistegia, baina urtebete 2 aste eta 2 egunez jarraitu dugun txapelketa honen azken irudi horrekin amaitu nahi genuke. Hemen txei duzue 2020 urtean binakako txapeldun, Ezkurdia eta Martija txapeldun orde. Aimar Olaitzola eta Mikel Urrutikoetxea. Norbera gartu behar izaten ditu bere sariak. Aimarrek eta Urrutikoetxeak hartu dituzte. Eta orain bidirenez elkarri jarri beharko liokete behintzat Josebak eta Julenek, ala? Txaloak. Ona kazetariak eta bestelako langileren bat etorri dira eta dauden horien txaloak jasotzen ari dira une honetan Aimar eta Mikel. Eta orain txapeldunak azelan egin duten. Txapelketa luzea izan da eta ongi kudeatu beharrekoa hainbeste tenaldirekin eta elkarri jarri diote txapela. Onaino iritsi eta norbaitek jarriko ote dit, bai. Elkarri jarri diote txapela eta hortxe dituzue binakako txapeldunak. Badakizue pilotazaleok datorren ostiral larun bat eta igandez lauterdiko txapelketan beste hainbat norgehiagoka eder izango ditugula eta orain ETB laun jarraitu ahal izango duzuela finalaren ondorengo saio berezia Pedro Mari Goikoetxea gidari delarik. Eta orain ETB baten albisteak. Esker mila, izan ongi!